Bueno, denok dakigun bezala, aurten egoera espezial baten gauden, ezin izan dira etorri laborategia praktika batzuk egitea. Eta hori dela eta, Rajela eta nik esplikatuko dizugu, más o menos nola erabiltzen den guk laborategia. Bi laborategi dauzkigu erreservatuta, eta klase bakoitzak atxikitu dauke ordu bat astean hona etortzeko lanitea. Talde lana egiten dugu, 5 taldetan banatzen gea eta 3 ikasle. Esperientzia egiteko bide bat daukeu idatzita helburua, prozedura eta materiala daukeu eta gero ondorioak idazten ditugu. Materiala hartu, bukatutako egiten dugu jasota garbitu eta gero klasa bueltatzen geanean txostenean idazten dugu prozedura. Harriak gainen, harri mota ezberdinek ikasiko dituzue, eta baita ikasiko duzue harri sailkapen eta eraketa prozesue. Eta gero laborategin harri horien sailkapen praktikoa ingo duzue. Eta horieteko behar dien materialak die harri laginek, hauek diela, gero azido kloridurikoa, eta sailkapen taula hau dela. Eta hemen sailkauta da. Eta gero praktika eta gero informazioa txostenen beteko duzue. Izaki biztunen atalen, mikroskopio atalak eta erabilera ikasiko dute. Hortako, erabiliko dute mikroskopioa eta lagin batzuk. Adibidez, guk erabiliren ditun tipulan laginek. Lehenengo presta goite diteu, hemen prest dauzkeu, tipulana edo uretako beste mikroorganismo batzuk. Eta gero jartzen dugu lagin hemen, pizten dugu eta zulotik birauta aztertu dugu. Eta hortik atatzen dituen datuk jartzen dituen txostenen eta hola praktikan jartzen dugu ikasetan. Gurerin gaia arazo egoera baten bidez lantzen dugu. Herriko hornikuntzak ahalbidetzen duten putzuak kutsatuta egon daitezkeela irakurtzen dugu. Eta kutsadura hori nondik datorren aztertu behar dugu. Horretarako laborategian hainbat ikerketa egingo ditu. Lehendabizi, materialaren iragazkortasuna zer den ikasteko, material ezberdinetan urak duen abiadura jakin behar dugu. Horretarako, hiru hodietan material ezberdina jarriko dugu. Legarra, ondarra eta buztina. Ondoren, diluzioa zer den eta kontzentrazio kontzeptua aztertzeko koloratzaile bakoitzean diluzio ezberdinak prestatzen ditu. Ondozundoko diluzioak kontzentrazioa nola aldatzen den ikusten dugu, eta ondorioz koloratzailearen kolorea nola aldatzen den. Eta hemen, beste adibide bat, eta indikeu probak, eta hartu diteu muestra ze banaka eta ikustezue bukaeran transparenta dela. Kutsaduraren nondik datorren aztertzeko putzu ezberdinetako ur-laginak aztertuko ditugu hemen ikusten bezala. Kolorea aldatzen den adierazle baten bidez, putzu bakoitzean dagoen konzentrazio tartea ikusten dugu, eta horren bidez, eta putzu bakoitzaren kokapena erakusten duen mapa bat erabiliz, kutsaduraren jatorria ondorioztatu dezakegu. Eta ingo eta adibide bat, hemen garela muestra putzu diferentenak ur-laginak, eta horren joan gotako ditut bitanta koloratzaileak. Ikustezuen bezala, batzuk gare ardigo eta beste batzuk egin dago. Bigarren mailan, laborategian lantzen den beste gaietako bat argia da. Argiaren efektu desberdinak aztertzeko zenbait esperimentu egiten dira. Eta hauek dira horietako esperimentu batzuk. Argi zuriaren deskonposaketan postadarreko koloreak ikusten dira. Islapenean, argiak gainazalun batera iristean errebatatu egiten du. Leiar konvergentean argizkiak elkartu egiten dira. Leiar divergentean argizkiak banandu egiten dira.